etorri gira oiukatzeko hemen xenofobia eta rasismoak ez dutela tokirik eta eskualerria ajera herria dela eta segituko duela izaiten. Hor, Rassemblement Nationalek emaiten edo zabaltzen dituen ideiak ezin onartuzkoak dira. Jendeen belduren gainean jokatzen dute gainerat, oino gehiago pandemia egoera honetan. Guk diogu, xantza bat dela immigrazioa lurralde horrentzat eta beraz eskualerria, ajera erria dela. Nik salatzeko Rassemblement Nationalek bertako biztanleekiko manipulazio huts bat eramaten ari dela. Ustez hauteskunde departamentalak eta erregionalak aipatzera etorri dira edo hien kanpaina hasiera ematera, baina ez gira inozoak eta ongi ulertu dugu hau presidentzialen kursa horretan kokatzen dela. Beraiek kokatzen dute seguritatearen aldeko apustu garbia Macronen gobernuak egiten ari den moduan. Eta hortarako, pixkat, hemen bizi girenen bizitzak pixkat manipulatu egin dituzte. Hori lehen gauza, bigarrenik baita ere ohartarazteko hemen horrelako ekimen baten eramatea guztiz hemen bizi girenen kontra joaten dela, hemen bizi eremu natural batean bizi gira, zeharkatzen duena zubi hori. Eta horrek erakusten du, gainera, mespretsuaren gainetik ez ezagutza badutela eta ez dakitela, ez da norat etorri diren. Eta azkenik, baita ere, aipatzea, momentu honetan ikusten dugu zein diren eien lehentasunak, hau da, kuadro seguritarioa eta joera seguritario horretan areagotzea. Momentu batean, nun testu inguru, osasun testu inguru latz batean bizi giren, osasun sistema bere gabeziak erakutsi duen, eta normalki, eta hori da guk behintzat eman nahi dugun mezua, lehentasuna izan beharko luke ospitaleei behar diren baliabideak ematea, bizi dugun egoerari aurre egiteko. Eta azkenik, oroitaraztea, Euskal Herria harrera herria dela, ez dugula onartzen egiten ari den estigmatizazioa migrantei buruz.